sekula ez du senditu hori, gaitasun hori. Baina, aspaldi hori, kanbon edo aita zena egin joana, eta Michelitzaina gai zartzen eta nik uste lehenbiziko persuen ez hoitzen eartaz gero ze kantatu nien eta bate buru txarra baitut. Baina, kanbon zela geoztik erran baitute, hori Michelek eta berek eta han kantatu zen lehenbiziko persua eta kanbon omen zen. Eta berzenaz, ene arreba gazten hain, komunioneko eunian ere, badakit, harendako erran izan du lehenbiziko persua ura zela, hartaz ohitura egiten nintzen, berantian txeurik eta. Hola, urare egon, baina, helenen komunioneko hartan ere, aregan 3 urte eta nik 10 gehiago, 23 urte ban dituen. Kanbokoa lehenago zen, puska lehenago ere. Hola, 1 urte itzuli hortan edo, puska hasi. Gero, Añorgan, hura lehenbiziko persu saioa bezala Añorgan, Jose Maria Aranalde zenak ere manarazik, aita zenak eta lopategik, eta ezagit amuritza edo azpilaga zeintzen, berzia. Lehenbiziko persu saioa uran aski. Zergatik joaiten ziren hemendik lehenago denak, eta denak edo, etxe guzietarik norbait, hemen Urepeleko eta Aldudeko eta Bankako eta etxeotai denetarik bat ziren bat baino gehiagoan, nik ere banituen, 2 zeba janta. 2 zeba eta berzia izeba xaharra eraiten giniona, aita zenain izeba, Jantiamari xaharra eraiten ginakona, eta iruagan ziren eta jiten ziren, nuna hartetan, Jantiamari xeurik bat, eta beti hortaz hoitzen ez, Jantiamari jintzen batez, ez dakit lehenbiziko aldia zen jiten zela edo geroagoko aldi zen baitzen, baina hoitzen ez nola errantzin, aita errantzakon, aita zenai, Michelek egin behar lekek itzuli bat ameiketat, eta zertako joan ginen, hori guai esplikatzeko eta zir bezala, orduan ez zen, behar balin bazen, sos puskat eta guai, eta guai lehen, aspaldian. Badira, maileguak egiten dira, bankuan eta baina denbora hartan etzen olakorik, eta sospusikaten egiteko, modu bakarra hemen ameiketa joaitia zen. Hemen berian, gau lana bazen, kontra handako lanian, denendako etzen, baina zenbaiten dako, baina hartan trebe zirenak edo ez zutenek hartako, ez dakit, balio ez, baina gaulan hartan saiatzen ez zirenendako ameiketa joaitia zen hemen orduan. Ni 79 joan nintzen ondarretarik, eta egon naiz liburier behatare hor, Sonbilako liburia eta Sonbilatek hainberze baita ameiketa joanik, liburu hortan kursiut, berriki ukan, aurten dukan liburua da hori, eta Sonbilatik 330 zenbait, ameiketa joanak. Eta hek ere ordea, 329, baina lehen joanak denak, 329tik goiti, arras guti, 3 edo 4 edo, liburu hortan. Eta joan ginen hola, joan. Ez dut erraen moda zelakoz joan ginela, eta joan ginen, eta joanik urrikitu ere, nik sofritu nien ameiketan, beti una jiteko mina. Ez eta zenbaitek sofritu duten bezala bakarrik eta egon girelakotz eta ardiekin gaizkita, ardizain gaizkita ez hartako ez baina. Hola, ameiketako itzuri hola izan zen. 5 urte pasatu nitin, lana eta dena gustukoak, ez zen lan zailik eta lan gaiztuek eta enetako ez da izan, batzuindako izan omen ziren, arras lango horrak eta hola baina, enetako ez. Etxea lanean, hemen ardiekin eta hasi nintzen lehengo hemengo arzaitza gizan, guai ez da berdin urare eta ordion bat ziren hemen lur gabeko arzain haunitz. Ardietarik zutenak beren bizipidea edo, ogibidea edo. Hartan, hasi nintzen, ardiak erosiren ditin, eta
gero etxeko ardiak eba, hor, etxean, aita zenaren ardiak eta denak batean hor, eta hola, altzen bezala, eta orduko zaintzan, hasi, eta bai. Salvador bersolaria, nik egan nahi dut, gero Salvador izena, bersolari izen hori ez dutela merezi gure egan nahi, bersotan nik persuka egin dutan, hobenian egin dutan puska ze izan da konparatzeko ere ez, eta hartako Salvador persolarien aldean eni, Salvador ertiare persolari bezala hori nien egan nahi, ez da berzenaz ez dut, eta izena endako berze kompleksoik, baina hori, hortako persolari bezala, haren aldean persolari bezala, deus ez nizalak kotz izan, hori, hortako. Luzia, aita hilta onduan hasia bainiz, delako ostion erran ditugun egun horik, ez, hori garen denboran ziren, baina gero persuka behar zela izan, sustatzera egin zirelaik persozale batzu, eta aita hilta zen, 1917an hasi nintzen, hola, eta lehenbiziko perso saioa antxea arbotin, eta itzala gero, itzala neok ez dut leporatu, eta menturaz pentsatu haunitzek egin dute, baina alare erraiten neor ez da menturatu, baina zure persuka haitzi ez da goxo, zure aita zena aituta, zure persia deus ez dira hori ez, baina ni hau senditzen egin edo bakotxak berak kusten du, ikusi behar ere bere buria eta hori, gero. Aitak entzun, hartako doia eta hortan ere aitak erran izan dut, Urepelgo bestetan tare matxin egiten zen, eta aitak eta matxinek egiten zituzten hor saioak, eta saioan nahi ziren denboran, enitzen ekin sekulen izmenturatu, baina gero, afaltzera edo joan eta ekartzen ziren persuka, elgarri, eta batzuriek eta berzer, eta nik ere pentsatzen egon, eta istapat, eta emaiten persu zenbait, hola, eta aita iziarri kontenti zaiten zen. Eta gero, bihamunian edo gertatu da erraiten, eta aita eta persia bat eman du bakarrik, guk eman dunak baino hobia, baino bakarrik ez dikola behaik gehiago eman. Hori erran izan dut baitak. Hartako persu zenbait aitaekin, aitak aitu nuga persuka. Pentsatu la persuka. Guai, hartan ere persuka arzen nintzalaek hor eta aizan gira Frango Polikire eta aspaldizko hor eta nian buriaek aibat zarrita edo hola eta hortan entxeatu nize holare eta gero guaire pentsatu eta gero irakurtu albezen bat, perso liburuak eta perso zaharrak eta guai diren bapatian liburu horitako persiak eta gustatzen zaizkit eta irakurtzen dut. Hauniz behar da, nekezenik egiten dutanare ura baita, nik, eta herrimetan eta trebatzeko eta horin irakurtzen hartziak iduritzen balio dira eta hortan entxeatzen iz, Frango Poliki. Ene ariketako hori dira, goxoki, arras goxoki. Hain dira, gazte horik goxoak dira, enetako zeurik, eta arzen dute, nizan bezalakoa eta iduri dute, eta erraiten edate, konten zirela nian izaitiaz ekin, eta goxoki senditzen diz horiekin, arras goxoki. Eta lagunak goxoak dira, maitiak dira. Eta horiekin ez dut egan behar, ez dute zeurki sendia azten, guai hola xahartuta gure artean, eta badakite, ez laun horiek, ez persolari gaztek, baina berze atzuik eta izaiteko ze, ene adineko persolari zenbaitek eta guai utzi behar zinuk eta hobo zinuk ustia eta ez dakiz eta
ez zira esiuzun lekuan zaharria izan, eta hori erran izan da, bakar zenbaitek eta baina ez dut kasu egiten hori, eta ez kasu egin nahi eta launekin, persulari gazte horiekin arras goxoki, arras guztian, eta maite harriak dira eta maite tot. Ametxe gai hori hartu behin olen, nik, hanbain nintzen, eta pentsatzen ari izan nintzen, nik izan mandu gai hori zer kantatiko nien edo zertaz kantatuko nien, eta Elias izan gauzak itzulikaka buruan, eta ni, ametxe ze kantatiko zen biztan denak hila, baina ni kantatu behar izan mandu, ohitua nintzen, aita zenaz, eta etxeko gauza balio zenak zer ziren, eta pentsatzen egon behar, eta pentsatu behar, eta zabil kitalarik burua, pentsatua nuen, nik hori ere, liburuari ere, eta liburuari pentsatua nuen. Eta behar izan mandu persuen, aipatuko nila, alarez nintzen menturatiko etxean zen gauza balio zena zela ura erten, baina aita zenaren argaziak badira hemen. Eta bada hor, baino aspaldi ura hilta ez dakit ondoko urtean edo egin zuena, xuburotar batek, kanbon bizi zen egiapal batek, bada, itxura, aita zena itxura izirria dira hor, ura, jinaz izan burura, ura aipateko nuela. Berze bate bada, berze itxurat, arras edera,